Ariketa honetan eskatzen digute zirkuito honen tensio irabazpena kalkulatzea. Hau da, VO, tensio irteerako tensioa, zati VI erlazioa. Hemen baliorik ez ditugu, beraz VI parametro ezagun bat bezala hartu beharko genuke. Badakizue, ariketa hauetan, arraro egiten da VO, zati VI erlazio bat kalkulatzea, guk egin beharko duguna da, beti bezala, saiatu VO kalkulatzen. VI ezaguna izango da, ez eta zenbakia ez izan, baina zuek ateratzen zuen VO-ren adierazpena, eta gero egingo duguna da, VI hartu eta jeitsi irabazpen horren adierazpena izateko. Azaldu dezagun pixka bat edo aztertu dezagun pixkatxo bat zirkuitoa, ja zerbait esaten diguten. Ja, alde batetik, ja daukagun esperientziarekin nik ikusten dut hemen, operazional hau, bi erresistentzia horiekin dagoela konfiguratuta amplifikadore inbertsore bezala. Eta honen irabazpena ikusi dugu teorian zein zen. Bestalde, beste hau, beste bi hauekin dago konfiguratuta amplifikadore ez inbertsore bezala, hau da, positiboa. Baina arazoa da, bi blokeak konektatuta daudela erresistentzia horrekin. Beraz, ez dute funtzionatu behar modu independente batean. Ezin dugu kalkulatu, ezin dugu erabili honen irabazpena eta honena, eta gero jarraian jarri, zeren konektatuta daude beraien artean. Beraz, hemen ez daukagu zer gehiago egiterik. Gure prozesu normala erabili beharko dugu. Ja zerbait interesgarria dagoen, hemen zirkuitu labur virtualekin eta hemen 0 voltio, hemen bai, hemen kalkulatzen dugun tensioa hemen ipini behar zaigu, baina gauza argirik ez. Beraz, hasi gaitezen, beti bezala. Ia, hemen 0 voltio, hemen, 0 voltio ere bai hemen, nodo guzti hau, zirkuitu labur virtuala delako 0 voltio, konfirmatzazue beti bazpare, berrelikadura negatiba daukagula, bai hemen, eta bai hemen. Beraz hemen, zirkuitu labur virtuala 0 voltio. Hemen, tensioren bat izan behar dugu, VA adibidez, ezaguna izan behar da, eta honen zirkuitu labur virtuala dela eta VA ere izan behar dugu hemen. Eta irteerako nodo handi hau bera VO izan daiteke, ariketan esaten diguten bezala. Beraz, ikusten duzu, tensio ikuspegitik, operazionalak hor lotzen ari direlako tensioiek, bi ez ezagun daude bakarrik. 5 resistenzia eta bi operazionaleko zirkuita eta bakarrik bi tensio ez ezagun. Operazionalak lotzen digutelako eta tensio berdina jartzen dutelako puntu ezberdinetan, nodo ezberdinetan. Zen intensitateekin, ia. Hemen ez dauka zenturik, ez dago ez resistentziarik ez intensitaterik ez ere, hemen bai, VI horrek eragin behar du hemen intensitate bat, I azpi bat, adibidez, ailegatu behar dela nutza, eta hemendik ez da joan behar, baina bai banatu behar dela bi hauetan, bi errezistentzia hauetan. I azpi bi, adibidez, eta I azpi iru. Hemen errezistentzia bat egongo balitz bakarrik orduen I bat joango zan hortik, baina bi daudenez banatu egiten da eta ez dakigu nola, beraz jarraitu beharko dugu aztertzen. Hemen ere egon behar da intensitate bat, baina Kirchhoff egiterakoan truko bezala honi ez diogu egin behar. Ez digute eskatzen kalkulatzea, beraz, ez dugu jarri behar, erresistentzietan ipini behar dugu. Zer gehiago, ja. VA horrek eragin behar du hemen beste intensitate txoren bat, ziurrenik, I azpi lau, eta hemen bai, intensitate hau hemendik ezin denez joan, erresistentzia honetan norabide honekin balio berdineko I azpi lau izan behar dugu. Kirchhoff egiten badugu. Ados, orduen hauexek izango ziren intensitateen norabideak. Operazional honek ere eman behar du intensitate bat kanporutz edo barrurantz, baina ez dugu Kirchhoff egin behar. Ez hemen, ez hemen. Ados, hoi truko bezala esan dizuet egiteko, eta Kirchhoff egiterakoan erabili behar ditugu operazionalen irteeren muturrak ez dauden bide gurutzak. Izan behar direla hau, hau izango zen hau dena, hau bai, hau dena bat, I banatzen dela bi hauetan, eta beste hau, I lau berdin I lau, baina ekuazio bat eman behar diguna. Orduan guazen egitea, lehen da bizikoan daukagu I bat, ematen dela sarrerago iturriak, banatzen dela I azpi bi, gehi I azpi iru. Hemen naizta adar bat izan ezer gabe, hau bide gurutza handi bat bezala, rotonda handi bat bezala hartu beharko genuke, eta I bat banatzen da bi hauetan. Eta I azpi lau, izan behar da, berdin I azpi lau. Eta gara dirudi baina oso garrantzitsua. Urrengo urratsa home egin behar dugu. Ja, I bat. I bat da, hau, norabide honekin, VI, ken 0, zati 5.000. VI, zati 5.000. Berdin, I azpi bi. I azpi bizan hau, norabide honekin izan behar da. Nodo honen tensioa 0, ken VA, minus VA, zati 10.000. 10 bider 10 ber, iru. Gehi, I azpiruz, jarri behar zeren negatibatera behar dago ere.
Iaz, biru da norabide honekin, nodo honen tensioa 0, ken VO minus VO, 0 ken VO minus VO da, zati lau mila. Lehen biziko ekuazioa. Eta ikusten duzu daukagula, ditugula bi ez ezagun, VA eta VO. VI ezaguna bezala hartu behar dugulako. Goazen urrengora, iaz pilau. Eta hemen ere begira, VA eta VO ditugu beraz, ekuazio honek biek erlazionatu behar digu, eta gaitzan behar geha erbazpena egiteko. Ja, hilau norabide honekin da VA zati amar mila, VA ken 0 zati amar mila, dela berdin, iaz pilau hemen norabide honekin, VO ken VA, VO ken VA, zati 2000. Listo, bi ekuazio eta bi ez ezagunak, hemen VA eta VO. Beraz, ebat bidezakegu. Ja, venga, nik egin behar dudana da, hemen atera behar dut. Gero, behar dut ekuazio bat, VI eta VO dituztenak, VO bakantzeko. Orduan, atera behar dut hemen VA, VO arabera, bale? Ia, hau, honekin doa, bi hori bihurtzen du hau bostean, beraz, geratu behar zaigu, hemen VA, berdin, bost VO, hau bidertzen pasatzen delako, bost VO, ken bost VA. Beraz, VO, geratu behar zaigu, esan dut bakandu behar dudala VA, geratu behar zaigu, ia, 6 VA berdin bost VO. Beraz, bost 6-ren VO geratu behar zaigu VA. Orain egin behar dudana da, hau, onutza sartu, eta jarraitu behar dut hemen, hau garbitzen, eta hemendik bakandu behar dut VO. Bale? Orduan ia, hau joaten da onutza, hau ere bai, hau joaten da ere bai, eta VAan izan behar dut balio hau, eta faktore komun egiteko hemen egin behar dut bider hogei. Bider hogei, ez da? Adibidez, bai, bider hogei. Orduan, termino hau geratu behar zaigu. VI zati, markatu, hogei zati bost, lau. Bai, lau VI, berdin, hogei zati amar, bi. Beraz, minus bi VA, eta hemen izan behar dugu minus hogei zati lau, bost. Minus bost VO. Marko, geldi, izan dugu, VAan sartu behar genuela, hau. Orduen, minus bi bider hau izan behar da, minus amar 6-ren VO. Minus amar 6-ren VO. Minus amar 6-ren VO. Minus bost VO. Bai, da? Eta orduen, hau izan behar da, ia, faktor komun ateratzen badut, 6 hori da, 6 zati 6 bat, hau minus amar VO, minus 6 zati bat, 6 bider bost, hogeita mar VO. Berdin, hau da, minus berrogei 6-ren VO. Bale, eta orduen VI, ia, VI, geratu behar zaigu, bueno, hau, kentzen badegu, hau geratu behar da amar, beraz, hau geratu behar zaigu, amar 6-ren egin dezakegula bost. Iruren negatibo, beti azten zaidala, zeinua, bost iruren VO. Bale, bakandu dut VI, baina zerkatzen digute irabazpena, orduen egiten badegu VO zati VI, geratu behar zaigu, berdin, minus iru bost. Hau da, zirkuito honen tensio irabazpena. Aurrera.